Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan erabiltzen den ur gehiena pertsonen beharrak asetzeko izaten da, edateko, garbitzeko, etxerako edo erabilpen urbanorako orokorrean. Gaur egun, zorionez, gure etxetan ez da urik falta izaten, baina hain zuzen ere horregatik da bereziki garrantzitsua norberak ur horrekin egiten duena. Zorionekoak gara lurraldeotan ur aberastasunari dagokionez. Uneren batean, leku zehatzen batean, arazoren bat agerliteke etxeko iturirainoko urremariarekin, baina arraroa da. Zenbat ur kontsumitzen dugu urtean Euskal Autonomia Erkidegoan? Ba, Zadorrako lau urtegi handi bezain beste. Ibaien emaria berriz, 10 aldiz handiagoa dugu. Eta zertarako erabiltzen da ibaietatik hartzen dugun ur hori? Batez ere, herritarrok erabil dezagun, etxeetan eta eremu urbanoetan orokorrean. Horretan doazkigu 10 litrotik 6. Gainontzekoa industrian eta neurri txikiagoan nekazaritzan. Ibaietatik ur garbia hartzen dugu eta erabili ondoren gehiena zikin itzultzen dugu. Horrek esan nahi du, toki administrazioek ur hartze eta ur itzultze hori kudeatzeko moduak gure ibaien osasuna asko baldintzatzen duela. Zenbat eta ur gutxiago hartu ibaiei, orduan eta osasuntsuago egongo dira. Odiak gainbegiratuz, erakunde hornitzaileek bidean alferrik galtzen dugun ur kopurua murriztu egiten dute. Norberaren ohitura xume eta onak lagungarri dira oso. Ura erabili ondoren, zenbat eta garbiago itzuli, orduan eta bizi kalitate osasuntsuagoari eutsiko dio ibai ekosistemak. Horretan, kalitatezko araztegiak ezinbesteko lagun ditugu. Aberastasun hori guztia kudeatzeko ongi antolatuta bagaude, alde tekniko zein ekonomikoan eraginkorrak bagara, ibai osasuntsuak izango ditugu. Ura eta ibaiak kudeatzen dituzten erakundeak publikoak dira, denonak. Izan ere, ura gu guztiona da eta gu guztiondako dugu.